Getxoko rugby entrenatzailea, bigarren entrenatzailea, ez da? Hori da. Konta eguzu pixka proiektuan hundik hasi izan, edo? Historia da, aspaldi gu errugi jokalariak izan dakoa garela, eta ikusi gendula utxune bat ezgaitasuna deukien pertsonekin beraiek kirolean parte hartzeko eta horren parte izateko, ez? Azkenean guztiok daukagun aukera bat da, eta guztiona dena, eta uste dut bidezkoa dela denok parte hartzea inor alde batera utzi gabe, eta horrela sortu zen apurtxo bat. Ze politxa horren parte iseti bebai, ez da? Askotan beti juten gaz, beste liga batzutara bebai, baina lako jendiak ilan itxia, oso politxe da, eta gero bueltan jasotzen dozuna imaginatzen dut, brutala izango da. Kriston ana, ez? Azkenean errugbi taldeak zerotik sortu izan doguz, eta beraien edapena ikusi izan dugu bebai, eta zelan moldatu izan diren SRS jakitetik, orain daukagun liga honetan parte hartzera, eta orain daukagun guzti hau, ez? Oso gaineroa da. Hasieran, esatezu, venga, taldetxo bat, ez? Talde bat sortuko dut, dan, astean bezala, liga txikiak azten dian bezala. Talde bat sortuko deu, bi talde entrenatu ingo deu, jolastu ingo deu, ze jolas bada baita ere denentzako azkenean, baina ja liga dao. Karo, orain dala urte esente, ikusi genduenean taldeak sortzeko kapasa ginela, eta asteuretan entrenamenduak ez ezik sortzo bat gehiago egitereko kapasa ginela, esan genuen, eta zeba ez dugu liga bat osatuko, eta federazioarekin kontaktuan jarriko, eta bereien eskutik sortu genduen Bultza Liga, erru inklusiboko Euskal Liga. Ze politxe, eta getxon dakago, baina gero beste leku batzutako, hori da, Bultza Liga osatuta dago Euskal Herriko bost talderekin, Bizkaiatik Uni Bilbao eta Getxo, Arabatik Gazteikoak, Gipuzkoatik Hernani, eta orain dela pare bat urte bildu zen bai Iruña, eta baukagu bost taldetxoko Kriston Plana, Kriston Liga, eta oso pozik gaude. Normala, izutxalo bat, eta hori ikusten da, eta ez dozentzian bakarrik, ez da? Beren, eskuntzan eta lan eitzen dabien pertsonak eta oso importantia da, baina gero hortik kanpo sozialki bai, kirol munduen laguntza hori motie, oso importantia, oso garantzitsua. Geure Euskal Liga inklusiba dekone berezitasunezin da, azkenean anistasun funtzionala edo intelektuala deukien pertsonek ez daukatenen pertsonekin bebai nahazten garela, eta orduan elkarrekin jokatzen dugula, eta ez dela kirol egokitu bat, baizik eta denok batera betetzen dugula taldearen funtsa hori, eta denok ikasten dugula pilo bat, eta oso ondo batzen dugula. Inklusibotasuna hori dalako, hitz politxa, denok batera irteko. Eta Aitor, azkenen gauza bat, berta jo nahi dunak, ze igual egongoa norbait, denoi gortatzen zaigun bezala, bildurra emateit, lotxa emateit, ez dakit gai izango nahi zen, igual ni rugbian, imaginatu, ni adibetzen nintzak ikusiko rugbia, baina zeatik ez, ez da? Ze esango zioneko pertsona horri, eta nun jarri berdu harremanetan, parte hartu alizateko. Lotxa, azteko. Agur, lotxa, azto. Hori guztiak. Gure bai, Baina, esan dako bost talde hauetan, erraz deukie bakoitza bere herritik pasatzeko, eta horre hongo gara urtero eta astero praktikatzen eta entrenatzen, eta pertsona guztiek direz gonbidatuak, ganera errugbia bera bat, edozin gorputz kapaz dena jokatzeko, danak, itxoinik, karo, segundu bat, realidadia pixkat ikusteko, Aitor, altza segundu baten, a ber? Ja, eske... Vale, orduan ikusten duzuen desberdintasuna, ez da? Itxoinik, Aitor, beira. Claro, ez gero asunto hau. Genetika. Claro, baina mensaje hori da, ez da? Guztiak parte hartu aldagoala, animatzeko, etortzeko, eta... Danontzeko lekue badau. Así que ongi etorriak izango dira danak, eta mi eskerre aukera motearren, eta apurtzuet bizibilizatzeagat. Oso ondo, eskerrik asko. Eskerrik asko, Aitor.